Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Bakarnea Txukarro kazetari eta idazlea izango dugu gurekin platoan. Eta ondoren Neikerreko kide den Olatzekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroak 11:00 6:00 etxeratze agindua ezarri duela gogorarazten du. Eta etxeko bilerak bizikidei mugatzen dizkiela. Argazkian, Iruñea ageri da erabat hutsik. Horretaz gain, Txibitek, Nafarroa Europako funtsak eskuratzeko posizio onean ikusi duela aipatzen du Notiziasek. Baita Volkswagen Nafarroak datorren urtean produkzioa murriztea aurreikusten duela ere. Bestalde, epaitegiak Iruñeko garabi zerbitzua pribatizatzeko erabakia deuseztatu duela jakinarazten du Notiziasek. Eta Bilabesen bidaiarien 133ko erorketak defizita 6 milioira igoaraziko duela ere nabarmentzen du. Kirola arloan, Txuma Isoren hitzak azpimarratzen ditu. Esanez, zomorro honek gorritxo guztiak izorratu dituela. Eta bukatzeko, COVID garaia izan arren, kontserbatorioek ikasle kopuruari eutsi edota areagotu dituztela jasotzen du azalak. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroan, elkarbizitzen ez duten pertsonen bilerak etxeetan egitea debekatuta dagoela da. Argazkiaren bidez, osasun zentroak asteburuetan irekiko direla jakinarazten du. Horretaz gain, Pablo Casadok 8 asteko alarma egoera bakarrik babestuko duela aipatzen du. Gainera, Bilabesetan ostegunetik egunean 13.000 bidaiari gutxiago daudela nabarmentzen du. Osasunan, Aridane 6 eta 8 aste artean bajan izanen dela jakinarazten du. Gaia aldatuz, NASAk ilargiaren alde argiztatuan ura detektatzen duela azpimarratzen du egunkari honek. Bestalde, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak hurrengo 2 kontzertuak emitituko dituela ere jasotzen du. Eta bukatzeko, osasunak eskolarteko gabonetako txapelketa atzeratu egin duela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, Lakuak Euskal Autonomia Erkidegoa itxi eta udalerrien arteko mugikortasuna debekatzen duela da. Argazkian, Txilek konstituzio berriaren prozesua hasi duela nabarmentzen du. Frantziako estatuan beste konfinamendu bat bultzatzen duen egoera kritikoa ere azpimarratzen du Garak, eta bestalde, pentsiodunek alderdiei murrizketa berriak ez abalatzeko eskatu dietela ere jasotzen du azalean. Amaitzeko, huts egindako aldebakarreko independentzia deklarazioaren 3. urteurrena dela eta erreportaia eskaintzen du komunikabide honek. Berria ikustera pasako gara. Jaurlaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalerriak itxi dituela da albiste nagusia. Horretaz gain, ilargian ura dagoela egiaztatu dutela ere nabarmentzen du egunkari honek, baita Florida zatituta dagoela ere. Bestalde, herritarrek Txileko konstituzioa aldatzea erabaki dutela jakinarazten du. Horretaz gain, datuetan ageri ez den errealitateaz mintzo da, eta bukatzeko kiroletan arraunean zentratzen da, konkretuki kide eta adiskide diren Aranberri eta Salsamendirengan. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, azken egunean Nafarroak 3.952 proba eginda, 569 kasu berri erregistratu dituela da. Gainera, Nafarroan langabeziak 3. hiruhilekoan 1,1,38 egin duela gora jakinarazten du, eta guztira 30.900 langabe daudela. Eta azkenik, datozen egunetan, premiazkoak ez diren zirugia batzuk desprogramatuko dituztela ere jasotzen du komunikabide honek. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara. Berriobeitin, dagoeneko eskuragarri dago udalak abian jarri duen doako wifia Añezkarren, Lotzan, Oteizan, Berriogoitin eta Berriobeitin. Ondoren, zendeako gainerako herrietarako sarbideak prestatuko dira. Wifi honetan sartzeko jarraibideak udalaren webgunean aurki daitezke. Horretaz gain, koronavirusaren edapena geldiarazteko ezarritako murrizketen ondorioz, udalak pasaden astean udaleko ikastaroak bertan behera utzi behar izan zituen.
Aldaketa batzuk egin ondoren, atzo, astelehenarekin berriro ekin zitzaien zuzendutako jarduerei eta kirol hastapeneko eskolei. Arauak bete ahal izateko, taldeak ezin izango dira 6 lagunetik gorakoak izan eta jarduera guztiak 9etan bukatuko dira. Bestalde, errotazio egutegi bat eginda ahalik eta klase gutxien galtzeko. Kasu batzuetan ordutegia aldatu da eta beste batzuetan monitore kopurua handitu da. Berriozarren, Berriozarko udaleko emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako ordenantzaren onarpena egin zen. Gaur egun, Berriozarko udalaren emakume eta gizonen arteko 3. berdintasun plana ezartzen da. Lantresna honen bitartez, genero gaien zeharkakotasuna eta ekintza positiboen estrategia sistematizatu ahal izan dira. Berdintasunari lotutako udal politika publikoak garatuz. Emakume eta gizonen artean, desberdintasunak eragiten dituzten egiturak irauli asmoz eta herri justuago zein demokratikoago bat eraikiz. Honela, emakume eta gizonak haien bizitza zikloaren baitan eta dagokien aniztasuna errespetatuz, bizitza sozial, ekonomiko, kultural eta politikoan berdintasun errealeko posizioetan kokatuak egoteko bitartekoak jarri dira. Ordenantza honen helburua hortaz, ez da soilik egindako lan guztiari jarraikotasuna ematea, baizik eta hori sendotzea eta ikusgarritasuna ematea, planteatutako ildoetan aurrera egiteko. Azaroaren 17 bitarte, Berriozarko herritarrek alegazioak aurkeztu ditzakete helbide elektronikoaren bidez. Gainera, Berriozargo udalak bandoa kaleratu du santu guztien egunaren harira, jende pilaketen arriskua eta hilerrira joandako pertsonen arteko kontaktu estua ekiditeko helburuarekin hainbat aholku ezarriz. Aholku guztiak webgunean kontsulta daitezke, baina adibidez, bisitak gehienez 4 pertsonako taldeetan egin ahalko dira, eta gehienezko aforoa 50 pertsonakoa izango da. Eta Berriozarrekin bukatzeko, igandean, De Profundis Salmo 130 helduentzako dantza ikuskizuna eskainiko da entzunaretoan arratsaldeko 7etan eta 5 euroko sarreraren truke. Burlatan, udala eta Medicus Mundi elkarlanean arituko dira Senegalen osasun eskubideen alde. Bestalde, herriko ludotekan plaza libreak geratu direla jakinarazi dute eta izen emate berriak egiteko aukera izanen da bihartik ostiralera bitarte 012 telefonoan. Plaza libreak eta aurkeztu beharreko dokumentazioa udalaren webgunean ikus daiteke eta gogorarazi nahi dute ludoteka espazio segurua dela. Eta burlatarekin bukatzeko, santu guztien egunean jarduteko protokolo berezia prestatu dute. Protokolo osoa online kontsultatu daiteke, baina azpimarragarria da hilerriaren aforoa 400 pertsonakoa izango dela, igandean azaroaren batean santu guztien egunean ezingo dela loreekin hilerrira sartu, eta bisitaren gehienezko denbora ordubetekoa izango dela. Iruñearekin amaituko dugu. Larunbatean urriaren 31an amaituko da epea Iruñeko udalak martxan jarri dituen laguntzak eskatzeko, indarrean dauden osasun neurriekin bat saltokiak gune seguruak bilakatzeko. Osotara, udalak 1 milioi euro bideratu ditu horretarako. Diruz laguntza aldera, merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu pertsonaletako establezimenduak, bezeroak zein langileak birusaren edapenaz babesteko beren gain hartzen ari diren gastuak. Orain arte, 430 establezimenduk eskatu dituzte laguntzak. Establezimendu seguruentzako laguntza ildoarekin udalak honako hau lortu nahi du. Establezimenduek beharrezkoak diren neurriak hartzea bezeroak bertara joan daitezen irisgarri eta segurutzat hartzen dituztelako. Eta paraleloki osasun publikoa babestea, kutsatze arriskua murrizten baita. Urriaren 26 arte aurkeztutako 430 eskaeretatik 160 jada izapidetu dira, eta merkatariek dagoeneko jaso dituzte 125.000 euro baino gehiago jotzen dituzten ordainketak. Eskaerekin batera, fakturak eta ordainketaren egiaztagiria erantsiko dira. Laguntzek otsailaren 1etik urriaren 15 bitarte egindako gastuak estaliko dituzte, eta justifikatutako gastuaren 185 helduko dira. Gutxieneko gastua 200 eurokoa da, eta establezimendu bakoitzeko gehienez ere emanen den diru laguntza 1000 eurokoa. Eskaerak telematikoki eginen dira Iruñeko udalaren egoitza elektronikoan, eta horretarako beharrezkoa izanen da identifikazio digitala. Laguntzak eskatzeko beste eskakizunetako bat da Iruñeko jarduera ekonomikoen gaineko zergan alta emana egotea, eta autonomoa, mikroenpresa, enpresa txikia edo ertaina izatea.
Dirulaguntzen xede diren gastuen artean daude babes pertsonalerako material eta produktuak, testak egiten eta langileen osasun prebentziorako beste neurrietan egindako gastuak eta lokalean bezeroak babesteko jarritako babes elementuak. Halaber, diruz lagunduko dira ohiz kanpoko garbiketa gastuak, kalitatea kontrolatzeko eta ekipamendu informatiko edo elektronikoan egindakoak. Eta gaia aldatuz, udalak 157.000 euro bideratuko ditu datorren urtean Karmen kaleko udal jantokiko gosari, bazkari eta afari zerbitzuetarako. Aurrekontu horrekin, egun bakoitzeko batez beste 50 afari, 50 bazkari eta 35 gosari aurre ikusten dira. Normalean, janaria jantokian bertan zerbitzatzen den arren osasun krisiaren ondorioz hartutako neurriak kontuan hartuta, taperren bidez ematea aukeratu zen, etxera eraman ahal izateko, hartara erabiltzaileen segurtasuna bermatuta. Egoera hori une hauetan mantentzen da, osasun krisia dela eta. Aurten dagoen elikagai eskari osoari erantzun ahal izateko, udalak eguneko zerbitzu kopurua areagotu behar izan du. Zenbaitetan 80 laguni ere zerbitzu eman dielarik. Une hauetan elikagai eskatzaileen artean familia unitateak daude. Udal jantokia auzo unitateetan eta gizarte zerbitzuetan egiten den lana osatzen duen gizarte ekintzako baliabide bat da. Pobrezia egoera endemikoak edo egiturazkoak eta norbere kabuz moldatzeko zailtasunak arintzeko berariazko tresna lagungarria da. Baita, deserrotzea edo gizarte bazterkeria eragin edo larritu ditzaketen egoerak arintzeko ere. Udalaren gizarte zerbitzuek diseinatutako gizarteratze prozesuak laguntzeko eta lan ekintzetarako tresna ere bada. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten.
Gaur, hego-haizearekin zerua lainotuta egongo da, baina euri gutxi izango dugu. Hego-haizea tarteka bizi xamar ibiliko da mendi inguruetan. Goizean, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira, eta han-hemenka euri zarrastadaren bat utz dezakete. Eguerditik aurrera hodeitza trinkoagoa izango da, eta zaparrada txikiren bat botatzeko probabilitatea handiagoa izango da, batez ere Kantauri isurialdean. Dena den, euri gutxi izango litzateke, eta orokorrean ateri eutsiko dio. Temperatura maksimoak 15 gradura iritsi ezinda geldituko dira barnealdean, eta kostaldean 17-18 gradura gerturatuko dira. Bihar, asteazkenean, giro motelarekin jarraituko dugun arren, euri gutxi egingo du eta ordurik gehienetan ateri eutsiko dio. Hego-haizea ibiliko da eta kostaldean arratsaldean mendebaldera aldatuko da. Temperaturari dagokionez, egunsentia zertxobait epelagoa izango da eta maksimoetan ez da aldaketarik espero. Arratsaldean itsasoa zakartu joango da, bereziki egunaren amaieran. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itsaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1931ko urriaren 27an Nabal el-Sadawi Egiptoar idazle feminista jaio zen. Gainera, 1943an Michael Ocelot, frantziar zinema zuzendaria, animazio edo marrazki bizidunetako filmetan espezialista jaio zen. Horretaz gain, 1981ko urriaren 27an Katixa Agirre, arabar idazlea, EHUko irakaslea eta ikus-entzunezko komunikazioan doktorea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez ere, baina 1987an, Kilian Jornet, kataluniar eskialari eta mendi lasterketaria jaio zen.
Bakarnea Txukarro dugu gurekin platoan, bera kazetari eta idazlea da. Kaixo Bakarne, Kaixo. zer moduz? Oso ondo. Beti korrika eta presaka beti bezala, baina oso ondo, oso posik. Eta Hemen etorri egoteagatik. zara ez, gaur liburu berri bati buruz hitz egitera, Bai, Gizalabak. gizalabak, bai. Eta nola sortu zen liburu hau? Pues bitu, ni astero juten naiz Euskal Herri irratira, emakume bati buruz hitz egitera, ez? Eta ja holaxe daramat, pues, bi denboraldi. Eta, pues, ja konfinamenduan eta ikusi nituen, bageneuzkan ja emakume guztiek, eta esan nuen, pues, hau pena da galtzia, ez? Edo uinetan gehatzia eta inunez. Horregatik hartu nituen guztiak, eta jarri nituen paperian. Eta horretaz aparte, hartu nituen irratiak beti Twitterrean jartzen dituzten laburpenak eta irudiak eta lako gauzak, eta estekak ere bihurtu nituen QR eta hoi ere jarri nituen hemen. Orduan dakagu, liburu oso bitxi bat, ez? Zen alde batetik handakagu biografia oso motzak dianak, zen bi horre aldeetan edo bakigu zein dan emakume hori, eta gaina emakume hori beti dago lotuta zerbaitekin, adibidez, ospatzen baldin badegu, emakume idazlearen eguna, hor dago emakume idazle bat, ez? Edo, ospatzen badegu beste egun batian, bakagu zeo zer horrekin lotuta. Eta horretaz aparte, biografia horiek aparte, bakagu irratian entzuteko aukera hori, podcast horiek, QR-en bidez, logo laburpentsoa eta irudiak. Orduan, QR horien bidez, entzuten dena, zer da, idatzita dagoenaren berdina, nolabait komplementatzeko modukoa? Antzekoa zen, zu ondo dakizu, dandana prestaturik izan arren, beti ahoskatzen ez dela deus agertzen iguala, ez? Horregatik, oso antzekoa, bineon beti dago zerbait, edo beti, da ezberdina, ez? Idaztia eta aitzia ez da gauza bera, eta horregatik, beti ezberdintasun batzuk badie. Orduan zegin behar da, irakurri eta entzun, ala batzuk irakurri beste batzuk entzun gogoaren arabera, zuk nola egingo zenuke? Bakoitzan nahi duen arabera zen, dago, aukera hori dago, adibidez, euskera ikaslentzako. Agian norbait dago euskaltegian hor, eta gustoko ditu irratea entzutia, eta ez du ondo ulertzen dana. Irakurtzen baldin badu, erraxago izan daiteke, ez? Edo, agian juten da oiara goxo-goxo egotera, eta bitartean podcasta entzun, eta batzutan etzea detaile guztiekin gehatzen, ez? Eta ze esantzun honi buruz, eta hor paperian ere bahaka, ez? Nolabait da, uinetan bestela gehatzen da dana, bino, las palabras se las lleva el viento, ez? Eta da, zeo zer, gehatzeko hor finkatuta ja, eta ikusteko eta gozatzeko geho lasai errean, ez? Eta esan duzu ez, konfinamenduan bururatu zitzaizula hau paperera eramatea, eta lehenagotik gordeta zenuen ja idatzitakoa, ala zerrenda bat zenuen izenekin, nola? Bitu, hauek beti, irratikoek, beti jarratzen dute dandana Twitterrean, orduan, beti menzion batzuk egiten dituzte, ez? Eta beti agertzen zen, bakarne. Orduan, horrekin nire Twitterrean nahi gabe zerrenda bat egin zen automatikoki. Eta sartu nintzen hor, eta esan nuen, jolin, eske mentazka guztiak, ez? Eta, horrekin ja hasi nintzen iken. Ja bat neukan buruan, bai, zen, eske pena zan nietzako hoi galtzia, ez? Lan hoi galtzia, eta, jolin, eske, gaztentzako adibidez oso, nietzako oso importantia iruditzen zait jakitia nondikan gatozen, ez? Duela ja, ez dakizen bat urte, Izaskun Zubialde eta Bilok, atera genuen beste liburu bat, emakumei buruzkoa, sarerik gabe, zuen izena, eta Euskadi sari finalista izan duzan. Eta, hori ere, gazteei zuzendutatuko zeon, eta batez ere jakiteko nondikan gatozen zen nolako emakume egondu dien historian zehar, segin zuten naiz eta oztopo asko izan,
Bueno, pues hoi importantia da jakitea, ez? Eta batez ez hastia, ez? Eta, bueno, pues horrekin ja banengo ni bueltaka buruan, eta horregatik sortu zen liburu hau. Eta ja konfinamenduan, nola ezin izan nintzen ja irratira jun, pues ja denboa neukan. Eta esan, jo, pues probestukoet. Eta hoi egin nu, eta ja, bueno, prestatu nun dana, eta ja kaleratu dugu. Eta emakume hauei buruz informazioa bilatzerako orduan, zailtasunak izan dituzu, ala nola egin duzu prestatzeko ez, emakume bakoitzaren mini biografia hori? Pues oso lan polita izan du da, zen denetaikoa dakago hemen. Osea, jende hurbila eta ez hurbila, edo jende, pues, oaingo jendia, edo antzineko emakumiak, edo denetaikoa, ez? Orduan, batzuk ezagutzen ditunik, eta, bueno, elkarrizketa batzuen bidez, claro, batzuen bidez ja egin ditut, beste batzuk, bueno, pues, bilatu dut, osea, pues, informazioa, eta, bueno, eta erraxa da aurkitzia, ez, informazio hori. Zailena da, laburpena ikia, eta dana hor konprimatua izatea. Bina, bueno, lortu genuen egitea hoi, eta batez ere, jo, ni nahi nun, era oso erraxa batian ja idaztia, ez? Osea, edonork ja ondo idazteko, ondo irakurtzeko, ondo ulertzeko eta asko gozatzeko, ez? Osea, zailtasunik ez izateko. Eta horregatik oso erraxa da irakurtzeko, bitxikeri batzuk ere badie jarrita, bueno, aurkituko dituzute, ez? Minon badoa, adibidez, gogoan dakatuain, nola sortu zen istorio bitxi bat, bakizu ederra eta piztia ipuinai, bueno, oinarria benetakua da. Osea, egon dutzen, gizon, bueno, nahiko berexia eta emaztia, ez? Bueno, atal hortan jarri nun irudi bat ere, nola haiek ikusteko, eta bueno, nahiko bitxia da, ez? Eta halako gauzak ere agertzen die liburu honetan. Eta zuk nola jakiten duzu gauza hauen berri, pertsonaia hauen berri, ez? Batzuk ez zenituen agian lehenagotik ezagutuko, ala guztiak bazenekien? Ez, bina, zu nola enteratzen zea gauza askotaz erne egoten, ez? Zen beti dago zeo zer, edo norbaitek esaten du zeo zer, edo komentario bat, edo agian egunkarian ikusten duzu zeo zer, bueno, beti duzu hor liburuska bat apuntatzeko izenak, ala? Bueno, ez dut apuntatzen binontxak egiten dut, eta, klaro, ni astero prestatu behar dut zeo zer, ordu, banago beti erne, junden hastian, ez? Adibidez, Nobel sarillak, eta, bueno, emakume idazleen egunatzen Nobel sarilla emakume batentzako zen. Bueno, aste honetan hitz egingo dut horri buruz, nik enun ezagutzen. Binen, bueno, ja, atea zen telebistan edo egunkarian irakurri nun, edo ez dakin nun agertu zen, bueno, ikusi nun, eta esan, honi buruz hitz egingo dut, ez? Bueno, badie beti gauza pila bat ikusteko eta entzuteko, bueno, horrekin ja aurkitzen dut inspirazioa. Orduzuk ere ikasten duzu, ez? Lehenengo zuk ikasi eta gero bestegi transmititu. Bai, hombre, unero ikasten da, ez? Bai, azka gauza pila bat ikasteko eta ikasten dut asko. Eta emakume hauekin, jolin, nik ikasi dudana beti izan duda emakumea izateagatik beti oztopo asko daudela bidean, ez? Eta hala eta guztiz ere, historian zehar emakume askok, bueno, gainditu dituztela oztopoiek, ez? Bai, bueno, egoera honian eta egoera txarrian ere aurrera jo dutela. Orduan, gu ez dugu ingo, hauain beti gaude, bitu konfinamendua, koronavirus, eta kizer, badie beste emakume batzuk gorriak ikusi dituztela eta hala eta guztiz ere aurrera jo dula, ez? Bueno, gauza horiek oso polita die ikustia, ikastia eta kontuan hartzia, ez? Eta hemen jartzia. Gauza horiek, bueno, beti kontuan izaten dut. Eta badago baten bat horrela bereziki ezakit, zu hunkitu zaituena edo azpimarratuko zenukeena? Bitu, gogoan dakat nola duela 2 urte, Halloween eguna dela eta hoi, etxean batzian semiak, bueno, ez dakizu nola gaina. Eta ni erdi erotua.
Eta gogoatu nintzen nola gure amatxik esaten zuen etxian, baserrian egiten zutela antzeko zerbait, eta nola kalabazak hartu zituztela, eta nola usten zituztela, eta kandela bat jartzeko, eta ez dakize, eta gauza, eta ateatzen ziala kalera, eta egiten zituztela sote txiki batzuk kantatzeko, eta gaztaina biltzeko, eta gauza berezi, gauza horiek, ez? Eta jarri nituen, eta eraman nuen irratira. Eta han egonda, loitzune gaztia da, eta esan zian, lehen bakane bino, nondik aratea dezuta? Ez, hau benetakoa da. Eta teknikariak esan zuen, gure herrian, gure bersarrian, gauzantzeko zerbait egiten zen ere baita. Hala, bai, benetan. Pues bai, Halloweena, guria zan, bakigu Amerikatarrak diala oso aditua marketinean, ez? Bino, berez guria zan, ez? Gauza horiek polita dira, nietzako bintzat oso polita dira. Eta orain gainera jarraitzen duzu ez, saio hau egiten? Bai, astero juten naiz Euskal Herri irratira, Irrintzi plazara, hori da irrati saioaren izena. Eta, han ahitzen geha, gai emakume desberdin bati buruz. Beti, bai. Eta bilar bertan jugu naiz, bai, hasi que... Norbait entzun nahi du? Hoxe, bai, martzan, oaindikan jarraitzen du, programa, saioa, eta astero joten naiz, hasi que momentuz, posible baldin bada, jarraituko dugu iten, eta gero, konfinamentua etortzen baldin bada, beste erabatian egingo dugu, uain arte egin dugu bezala. Orduan, oraindik badaude liburu honetaz aparte ez, beste hainbat emakume ere, bere historia... Bai. Historia ez da bukatu, beti dago zerbait, ez? Beti dago zerbait kontatzeko, eta, itzalpean ez gehatzeko, ez? Beti agerian jarri behar ditugu historia erroiek zen, badiek emakumeak oso interesgarria dianak eta oso gauza interesgarriak egiten dituztenak, ez? Eta hori jakin behar dugu, eta ezagutu behar dugu. Eta horregatik, astero eramaten ditu uinetara eta mikrofonera, eta, holaxe jarraituko dugu iten. Denain, azken urteetan ez, bai gehiago hitz egiten dela emakumeen presentziaz, historian eta ze behar dagoen ez, haiek ere testu liburuetan eta... Nik uste baietz, garaia zan, esan nahi dut. Bino, nik uste, bai, hitz egiten nahi dela, geho ja errealitatea ez dakit nolakoa dan, ez dakit, gure importantzia edo gure presentzia hain handia izango denik, ez dut uste, hoi gaizki gatzen da, erratia, bineon nalaxe da. Eta bineon nik uste, azkemola honetan, modan dago, ez? Gu ez ginen hasi horregatikan, hasi ginen, sarerik gabe liburua hartuta, deitu, jo nintzani irratira, elkarrizketa bat ikera, aurkezpen gixea eta bai, eta geho deitu ziaten, eta aizu bakarne, politia da gauza hau, eta emakumeak ateatzia, eta etorriko zinak astero, eta jolin gehatu nintzani, astero, irratira, sorpresa, hartu non, jungo nahiz ni, bineon nor nahiz ni, joteko ara, bineon esan nu, zergatik ez, venga, tira, eta holaxea zeginen, eta oso harreman polita dakagu, eta lan polita da. Asi que gustora egiten dut. Ongi ez, horrela sortu izana zerbait. Bai, oso polita zen, adibidez, konfinamenduan, ez genuen alakorik egin, binon, esan zuten, ikusi nun Twitterrean nola, gonbidapena luzatzen aiziala edo alako zerbait, esanez, jendia, nahi baldin bazuten grabatzia ipuintxo bat edo aurrentzako egiteko, ez? Eta nik esan, ni badazkat, ipuina badazkat ja kaleratuak, eta liburu batzuk ja badazkago aurrentzako ipuinak eta hori, eta esan, grabatuko ditut. Eta grabatu nituen hiru, eta geho, semiak gaina egintzun bideo bat, nire abotzakin eta irudikin,
Bueno, eta bidali nien, eta pozik, eta adibidez, liburu honekin, aterako dan diru guztia haientzako izango da, ez? Nietzako oso importantia da egiten nahi dian lana. Beti euskararen alde, beti halako gaiak ateatzen edo agerian alajatzen, oso Iruñan bertan oso zaila da horieikia, ez? Eta zuek oso ondo dakizute hori, ez? Eta horregatik, jolin, nire esku dagona egingo dut, ez? Eta, nire, bakit ez dela, ez dela oso handia egingo dudana, Bino, da egin dezakedana, ez? Eta horregatik, ateako dan liburua, dirua irratientzako izango da. Pena, nientzako da pena, zen alik eta diru gehien gehatzeko beraientzako jarri behar izan dut Amazonen. Eta nik, alako plataformarik oso gustoko ez da. Bino, beste remediorik etzeo, bestela dirua galtzen zen bidean, jende asko dago beti mundu hontan eta gehatzeko zeo zer, beste remediorik etzeo. Eta horregatik, zuain Amazonen dago, bai, eta, ala da, eta ezin dugu beste gauzarik egin. Jazta, agian urrengoan edo zeakenek egin dezakegun beste gauzatxo bat, bino momentuz ezina. Así que, Eta argitaratzeko orduan, zailtasunak izan dituzu? Ere, gaur egun gogora honekin eta... Bino nire kabuz egin dut, esan nahi dut, klaro. Así que, zailtasunik ez dago, ez? Zuk oztoporik ez jartzen ez badezu, tira, ez? Eta orduan, maketazioa egin denik, dana gutxi hora era, eta geho esan nion lagun bati, Virginia Gasuli, idazle bat da, bera ere, eta oso aditua da Amazonen arlortan eta alakoa gauzetan. Eta eskatu nion bera igotzeko eta jartzeko salmentan. Esan zean baietz, eta galditu nion, zenbat kobratuko ezo, eta, zuri ez dizut deus kobratuko, eta esan nion ez da nietzako, irratientzako izango da. Eta berak esan zean, minon irretintzako baldin bada, eta gaina, euskara egiten baldin badute dandan, eta ez dakize, de balde ingoet. Así que, hoi ere eskertzekoa da. Orduan, zein da prezioa, ez, Amazonen azkenean? Pues, salmentan dago guain, 15 eurotan. Orduan, 10 euro gehatuko da Amazonek, egiteko liburua, imprimatzeko, enkuadarnatzeko dandanaikiko, eta gero 5 euro, soberan gehatzen dian 5 euro horiek, niretzako izango liake, binon izango die Euskal Herri hoxe. Gaina momentu zaila hauetan ez, zaila izango da haientzat ere dirua ez, publizitatea aldetik lortzea edo... Claro, ni kasetaria naiz, ni edabidetan, claro, haitu naiz, eta baakiz ze zaila da noi, ez? Publizitatea, saltzia eta dirua lortzia, ez, azken finean. Eta gainea irratikiki baldin batzea, eta dandan euskeraz emititzen baldin badezu, ez da bate erraxa, zuek da, jakingo ez zuten ni baino bekio, ez? Eta horregatikan, jazta, nire esku dagona. Keinu bat ez, egiteko modu polit bat ere liburu hau erostea izango da. Bai, eske... Oso interesgarria izateaz gain, eta emakume desberdinen historiak ezagutzeko aukera izateaz gain, ez? Ere laguntza pixkatu baten diozu Euskal Herria irratiari. Claro, eske liburu hontan aurkitzen dugu emakumeak, euskera eta elkartasuna nola baita ere bai, ez? Esan duguna. Eta geho, multimedia eta gauza horiek, nientzako... Liburu modernoa. Modernoa ez dakit, bino bitxia bai. Daka pixka denetaikua, bakoitza aurkitzeko nahi duna eta gozatzeko, batez gozatzeko, hori da helburua. Jendia goza dezala eta ikasi dezala, ez? Orduan, orain, saioarekin jarraitzen duzuenez, agian beste liburu bat ere egin beharko duzu. Konfinamendurik ez baldin bado, demorik ez dugu izango. Ez dakit, hau dago hain kalian, eta ja gehokua, ez?
beste proiektu batzuk ere bazkat eskutartian. Seguru bai, etzarri dago, mila saltxetan zabiltzala. Pues bai, alaxe da. Eta orduan, bueno, pues hau ja kaleatu dago, eta ja ze gertatuko da inork ez daki, ez? Binon adibidez, pues, bakagu ipuin bat jaina, ja ateatzeko ja prest, binon, pues, dakagun egoeragatik, pues, ez da posibilizando uain ateatzia, urrian edo azaruan ateatzia, beti egiten dugun bezala, gu urtero ateatzen dugu, kaleatzen dugu ipuin bat denon artean argitaletxekin. Aurten posible ez da izan du, bino ja prestaturik dakagu datorren urtian ja ateatzeko. Eta horrez aparte, beste gauza batzuk ere bazkau, orduan horregatik hau ja dago hemen, eta gehiago ja ikusiko dugu zer egingo dugun. Eta arrazoi gehiago liburu hau erosteko ezin dira eman, ez? Esan dituzun guztiekin, erosten ez badugu. Nik uste argi eta garbi dagoela, erosi behar dela, oso interesgarria data, eta gaina, Euskal Herri irratintzako opari bat izango data, ez? Eta eske gaina, niretzako oso berexia da, eta oso matxegarria, ez, liburu hau zen. Sortu dugu, esan dugun modura, ez, eta oso polita da, eta barruan dakana, historio oso indartsuak dira, eta oso polita, bateze kontuan hartzeko eta ez hasteko, ez? Zen, nolabait emakume horiek bideak ja jarri dituzte edo markatu dituzte, eta ezin dugu astu. Ez dakit, bukatzeko ez zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan liburu. Hitz egin dugu askotasko, berritxu dutzagiago. Orduan, mila esker. Zuei. Tamen berri mateagatik. Bai, utziko dut hemen liburua zuek irakurtzeko eta gozatzeko, eta ja, esango dezuten, gozatu dezuten edo ez. Oso gustora irakurriko dugu. Mila esker. Zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Olatz, zer moduz? Egunon. Ongi? Bai, ongi. Esan beharko. Zu Neikerreko kidea zara ez? Eta zer da, zer egiten du Neikerrek? Bai, Neiker da nekazaritza ikerketa zentru bat, eta gure helburua da Euskadiko nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza sektorearentzat lan egitea. Zer da egiten duguna? Helburu nagusiena da sektorearen lehiakortasuna hobetzea, beti ingurumena zaintzen, hau da, egiten dugun guztia, beti neurtu behar dugu zenolako inpaktua daukan ingurumenean, egiten duguna balik eta inpaktu itzien eukiteko, baina aldi berean, ziurtatu behar duguna da, elikagaien segurtasuna bermatzea. Azkenean gure funtzioa hori da, nekazaritza sektorearekin, ez bakarrik nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza sektorearekin eskuz lan egitea. Eta egun hauetan parte hartzen egon zarete, seminario horrela, transnazional batzuetan, eta zeri buruz izan dira seminario hauek, zer landu da bertan? Bai, momentu honetan parte hartzen ari gara Europako proiektu batean, da Montklima proiektuan, Interreg Sudoe Europako konbokatoriak ordainduta, eta proiektu honen barruan egiten ari garena da zenolako aldaketa klimatikoak edukiko dituen arriskuak mendi ingurunetan, bai Frantzian, Portugalen, Euskal Herrian, Sorian eta Katalunian. Orduan, proiektu honen barruan,
egun hauetan aste honetan astearte eta asteazkenean egin zen lehenengo seminarioa. Egin duguna da batez ere azaltzea zertan ari garen lanean, zeintzuk diren proiektuaren helburuak, jakiteko ez lantalde honen barruan, baina zentro ezberdinak edo gure arloan lan egiten duten zentruek zenolako irizpidea daukaten eta zelan ikusten duten proiektua. Zan batez ere proiektua zabaltzeko eta jakinarazteko horretan ari garela lanean. Eta seminario hauetan nork hartu du parte? Aipatu duzu herrialde desberdinetako pertsonak daudela, ez, edo erakundeak? Bai, seminarioa Sorian izan da, ez gara Soriara joan egoera dela eta, baina berez Sorian izango zen, eta antolatu du CESEFOR. CESEFOR da proiektuaren barruan dagoen beste bazkide bat, eta esango dizu zehatzen dan bere izena, da Fundación Centro de Servicios y Promoción Forestal y de la Industria de Castilla y León. Batez ere lan egiten dute basogintzaren barruan. Horrekin batera, egon gara proiektuaren barruko bazkide guztiak, proiektua lideratzen duen bazkidea da el Consorcio de Comunidad de Trabajo del Pirineo, Huescan daudenak. Bero bestalde batetik Kataluniatik CREAF zentrua egon da, CREAF da Centro de Investigación Ecológica y de Aplicaciones Forestales. Gero Frantzia aldetik parte hartu du Forespir da beste enpresa bat basogintzari dedikatuta, eta Instituto Politécnico de Braganza Portugaletik. Orduan jende pila, ez? Azkenean proiektu hauen helburua da Frantzia, Portugal eta Espainia aldean egiten diren lanak koordinatzea. Orduan proiektu nahiko handia dira edo jende askok parte hartzen du. Orduan seminarioak azkenean saiatzen gara balik eta jende gehienera heltzen, azkenean mundu guztien ikuspuntua kontuan hartu behar dugulako. Orduan herrialde desberdinetan egoera antzekoak ematen dira? Arriskuak ezberdinak izan aldira, baina proiektu hau azkenean daukate alde handi bat dela koordinatzea herrialde ezberdinetan egiten ari den lanak, ez? Bakoitzak bere adaptazioarekin, baina arriskuak gitzi gora bera beti dira bardinak, ez? Lantzen ari garena da, basogintzan zutek daukaten eragina, Frantzia aldean aztertzen ari dira baita ere uholdek daukaten eragina, Euskal Herri mailan aztertzen ari garena da lurzoru galerak, erosioaren bitartez zenbat lurzoru galdu egiten den eta zer egin behar dugun hori ez gertatzeko. Azkenean dira arriskuak, aldaketa klimatikoak ekarriko dituen arriskuak lantzea. Eta momentuz ondorioren batera iritsi zarete? Proiektua pasaren urtean hasi zen, azkenean proiektu nahiko luzeak dira, 3 urteko proiektuak dira, eta lehenengo fasetan gaude. Azkenean momentu honetan adibidez Euskal Herrian neikerretik egiten ari garena da, entzailu bat daukagu martxan Herriosan, Arabar Herriosan, mazti batean, eta egiten ari garena da, 15 egunero lagintzeragoaz ikustera zenbat lurzoru galdu egiten den maztietan, eta jakiteko zer dan egin behar duguna hori ez gertatzeko. Orduan saiatzen ari gara lurzoruak biluzik utzita, da gehien bat momentu honetan egiten den praktikarik representagarriena, zenbat lurzoru galtzen den, eta guk proposatzen dugun praktikarekin dela belarra ustea, belarra mantentzean du lurzoruan, zelan lortzen dugun lurzoru hori, ez horren beste lurzorua galtzea. Orduan, dira proiektu pilotuak dira, baina azkenean apur bat itxaron behar da, lehenengo emaitzak eki arte. Egia esan oso pozik gaude eta emaitza oso onak lortzen ari gara, baina fase honetan oraindik ezin dugu esan hau lortu dugu datorren urterako. Eta seminario hauetan, ez dakit hitz egin duten beste erakundeek edo, ondorio konkreturen bat eman dute? Hala ez da ere, osatzen dut? Ez, puntu berean gaude, baina azkenean proiektuaren, seminarioaren helburua izan dela esatea zertan ari garen lanean eta jasotzea besteen ikuspuntuak. Aurkeztu dira, herramienta berri bat aurkeztu da, lanean ari garen herramienta berri bat aurkeztu da, eta egia esan, mundu guztiak eduki duen lehenengo jarrera oso positiboa izan da. Baina ez dugu emaitz konkreturik eman, momentuz ez daukagu. Zan batez ere jakiteko gaitu, honetan gaude lanean,
hildo horretatik goaz, ikusten ditugun arriskuak hauek dira, eta hau da landuko duguna, zer uste duzuen. Hori izan da batez ere helburua. Eta esan duzu ez, aztertzen ari zaretela ze harreman dagoen klima aldaketarekin eta arrisku naturalekin. Eta nola daude harremanduta bi gauza hauek, bi kontzeptu hauek? Bai, aldaketa klimatikoaren eraginik nabarmenena alde batetik izango da, temperaturaren igoera bat egongo dela, horrek eragin handia dauka basogintzan eta baita maztietan ere, eta nekazaritzan. Beste alde batetik, euri gutxiago egingo du, orduan sekia ere beste arrisku bat izango da, eta hori ere landu behar dugu, eta horrekin lotuta, basogintzan dagoen arazo bat da, zuten arazoa, suposatzen da, temperaturen igoerak, sekiak, eta, ondorio guzti horiek egingo dutena da, bultzatu zuteak. Orduen, lantzen ari garena da, zelan manejatu, basogintza horiek eta nekazaritza, arrisku horiei aurre egiteko. Zaila da esatea zer dan gertatuko dana. Azkenean honetarako egin behar dana da ikertu eta ikertu. Diru asko jarri behar da jakiteko zer gertatuko dan eta batez ere etorkizunari aurre egiteko ahalik eta lehena. Horretarako dira proiektu hauek. Eta esango zenuke somatzen hasi garela ja aldaketa klimatiko hori? Bai, horretar ez dago duderaik. Bai. Ez dakigu zen neurritan datu zehatz bat emotea zaila da, baina bai jarrera aldaketak ikusten ditugula. Baina, dinotxut oso zaila esatea, hau aldaketa klimatikoaren ondorioa da, gauza da, epe luzera begiratu behar dugula eta urte asko hartu behar direla kontuan esateko, hau da aldaketa klimatikoaren ondorio bat. Askotan esaten duguna, bauten oso urte zikua izan da eta aldaketa klimatikoaren ondorio bat da. Ez, gertaliteke datorren urtean kriston euriteak egotea. Azkenean, hartu behar dugu dana, kontu handiz hartu behar da, eta hartzen diren serie temporalak esaten duguna, nahiko luzeak izan behar dira, baina bai antzematen da. Eta orduan, orain zein izan beharko litzateke jarraitu beharreko norabidea, edo zen neurri hartu beharko lirateke? Badinatzut, ikertzen jarraitu behar dugu. Horretarako dira proiektu hauek, zemak eta gehiago jakin, ez dakit, ikerketa hauekin lortzen diren emaitzak martxan jartzea, nik uste dut oso modu egoki izango dela, datozen arriskuei aurre egiteko. Baina, horretarako ikertu behar dugu. Jakin behar dugu oso ondo, zen nolako eraginak ukiko dituen aldaketa klimatikoak, eta gero ikertu behar dugu aldaketa horiei, zen nolako erantzuna emon, ez? Eta instituzioek orain arte esango zenuke honetan parte hartzen dutela? Nik uste dut gero eta gehiago. Ikusten da azken 10 urteetan aldaketa egon dela eta gero eta proiektu gehiago urtetzen direla eta nik uste dut da ingurumenean dagoen arazo bat da eta gero eta gehiago ikertzen da honetan. Nik uste dut bide honetatikoa zela. Eta herritarrok kontziente gara egoera honetaz edo zer suposatu dezakeenez aldaketa klimatikoak hemen gure etxean? Nik esango nuke gauza bera, gero eta gehiago. Aldaketa handia somatzen da, kontsumitzaileen artean bai, azkenean, danok egin behar dugu gure eskutan dagoena, ez? Eta kontsumitzaile moduan ikusten dut ere patroiek kriston aldaketa eduki dutela. Ja ez izan somatzen, 2010an, baina ez dela bakarrik garrantzitsua jakitea jaten dudan hori zenbat kilokaloria dituen, baizik eta gero eta gehiago eskatzen da jakitea zenolako praktika jarri diren martxan elikagai hori ekoizteko, ia ingurumena zain dudan edo ez, eta nik uste dut, baietz. Apurka. Hortan da, ez? Eta aldaketa klimatikoak aurrera jarraituz gero, zeintzuk izango lirateke hemen Euskal Herrian jasango genituzken arrisku nagusiak edo izango genituzken arriskuak? Data zehatz bat emotea oso zaila da, baina azkenean eszenario ezberdinak daude, jakin behar da zer gertatuko da, zer egiten dugun, segun eta zer egiten dugun momentu honetatik aurrera bai, gauzak aldatu daitezke. Baina, badinotzuta temperatura igoera bat egongo dela argi eta garbi dago, gure sektorean, nekazaritza sektorean horrek daukan eragina oso garrantzitsua da, segun eta sekurtikoarekin egiten dugun lan, baina gerta daiteke, ez da, noa esaten hau gertatuko danik, baina, orain
ekoizten dugun elikagai batzuk, pues agian ez da posible izango. Ikusi behar da purka-purka, baina badinotz eta azkenean hori dela, ikusi behar da zer egiten dugun, zen nolako neurriak hartzen ditugun, neurriak hartzen badira, posiblea da aldaketak hain nabarmenak ez izatea. Eta seminario honetan parte hartu duten adibidez beste herrialdeekin konparatuz, esango zenuke hemen egoera desberdina dela? Ezakit, hobe ala okerrago gaudela, arrisku gehiago, gutxiago, ezakit? Ez, nik uste dut arriskuak leku guztietan direla antzekoak. Gehiago edo gutxiago, baina arriskuak leku guztietan daude. Eta azkenean aldaketa bat dagoenean, beti aldaketa horretara moldatu behar gara. Moldatzen baldin ez bagara, arriskuak leku guztietan izango dira berdinak. Nik uste dut horrek daukan arriskuak edo ondorioak, bai adidez, ur oso gutxi dagoen herrialdetan, arazoa gehiago izango da horirik egiten ez badu. Hemen, momentu honetan, ura, ez da, pentsa genezake ez dela arazo bat, ez dut esaten ez dela izango, baina herrialde horietan oso ondo moldatzen baldin badira eta ikerketa asko egiten baldin badira eta asko ikasten baldin badute, gerta daiteke arrisku horien ondorioa gutxiagoa izatean, eta pentsatu gu hemen ondo gaudela eta horrela gelditzen baldin bana ondo nagoelako, duen arrisku handiagoa izango da. Nik uste dut arriskuen edo ondorioak izango dira batez ere, dakigunaren arabera eta zer egiten dudanaren arabera. Orduan, sustatu behar da ez, ikerketa hori, eta horretaz gain, gero norbanakook zer egin dezakegu arazo honen aurrean? Lehenik eta behin hori egin behar bana nik uste dut ikertu, dirua jarri mota honetako ikerketan. Eta gero ikerketa hauetatik lortzen diren emaitzak transferitu behar dira. Eta egia esan, heldu behar direla mundu guztiak jakin behar dituela emaitza hauek, ez? Askotan, egia da, ikerketa mailan egiten diren ikerketak gelditu egiten direla ikerlarientzako eta ez, helburua landu behar dugu oso ondo, transferentzia batez ere gai hauetan, ze oso garrantzitsua da mundu guztiak jakitea zeri buruz hitz egiten ari garen, zeintzuk diren helburuak eta azkenean gure sektoretik elikagaiei buruz hitz egiten ari garela eta egunero jan egin behar dugula, ez? Orduan, behin arriskua jakin da, behin transferentzia bat ondo egin da, apurka-apurka nik uste dut mundu guztiak bere aldetik ere jarriko duela. Eta hori da, gertatzen ari dana, azken finean. Dena den, gaur egungo egoerarekin agian pixkat komplikatuko da, ez? Guztia ere, orain baliabideak bideratzea ikerketa honetarako eta... Egia esan, bai. Azken, momentu honetan mundu guztia eta diru guztia dago eta egon behar da, gure daukagun arazo larri hau konpontzeko, baina, egia da ez dugula ahaztu, arazo honek beste arazo gehiago ekarriko dituela eta kontuan izan behar dugula. Orduan, mota honetako seminarioek ez, ere aportatzen dute ikerketa hauetara? Bai, argi dago. Funtseskoak dira, eta gu horretan gaude. Gure lana da ikasten duguna transferitzea argitagarri. Ezakit, bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun esan gabe edo zerbait aipatu nahiko zenuken mezuren bat bidali? Ez, nire aldetik, hori ikertu behar dela. Ezin dugula alde batera itzi, azkenean arazo larri baten aurrean gaude, eta neurriak hartu behar dira eta horretarako ikertu behar da. Mila esker, Olatz, gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Eta hurrengo arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz!
Arratsaldeon, Itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako Antzerki Eskolan. Zergatik ekarri gaituzu hona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Espero que me recuerdes. Soy solo uno de los muchos. Ongietorri musika on saiora. Gaurkoan Aldezarrera etorri gara, Iruñako Aldezarrera, Nafarroako leku ezberdinetako 5 artista ezagutzera. Zuekin, Andreina Jolin. Espero que me recuerdes. Soy solo uno de los muchos que se van. Un viajero agradecido del cobijo del abrigo que le diste aquella vez. Casi sin pedirme nada me mostraste tu mirada de un mundo diferente. Es tu paso tan sereno, es tu paz y la simpleza con que enseñas a quererte. Voy cerrando los ojos, anhelando verte otra vez. Voy cerrando los ojos y me parece verte otra vez. Kaixo, ni Lorien naiz, Irunberriko zonaldekoa. 31 urte ditut eta abesten dut taldean. Kaixo, ni Miriam naiz, 33 urte ditut, San Martin de Unsekoa naiz, eta Andreina Jolinen kajoia jotzen dut eta abesten dut. Kaixo, ni Idoia naiz, Iruñakoa naiz, 28 urte ditut, eta Andreina Jolinen gitarra jotzen dut eta kantatu egiten dut. Kaixo, ni Katrin naiz, 35 urte ditut, Iruñakoa naiz, eta Andreina Jolinen bibolina jotzen dut. Kaixo, ni Andrea naiz, Arbontzekoa, eta Andreina Jolinen ahotsa egiten dut, abeslaria naiz. Tu sonrisa, tu mañana y el río grande. Vos pintaste mis pupilas con colores de la vida y la humildad de tu gente.
kuadrilla, eskerrik asko gurekin elkartzeagatik eta konta iguzue, noiz sortu zenuten taldea, zeintzuk hasi zineten eta gaur egun zeintzuk zaudeten. Bueno, taldearekin hasi ginen oraingo formatuan, orain dela 3 urte edo? Bai. Lehenago 3 ginen, hasiera batean beste lagun batekin jotzen genuen Andrea eta biok, eta gero elkartu ginen Idoiarekin, gitarlaria. Eta gero ja 5 formatu honetan hasi ginen. Eta zuek denak lehenagotik ezagutzen zineten edo musikak elkartu zaitue? Más o menos musikak, esango nuke, bai, gu bai ginen lagunak betidanik. Eta Idoia gutxi gora bera ezagutzen genuen pixka bat, eta musikarekin hasi ginen erlazio sakonago bat eraikitzen. Beraiek ere ezagutzen genituen bistaz eta toki ezberdinetan elkartzeaz, baina ere kontzertu batean hurbildu ziren guregana eta esan zigutenea nahi genuen musikari gehiago eta noski. Zau sartak! Eta zein lekutan jotzea gustoko duzue? Badakit, bapateko momentuetan igual kalean jotzen ikusten zaituztegula eta konta iguzue pixkatxo bat ze leku gustoko dituzuen gehien. Bai, orain hasi gara kalean jotzen, erosi berri dugu kalean jotzeko ekipoa. Azken urte hauetan irabazi genuen diru gutxiarekin erosi dugu ekipoa, hori independientea, kalean joa izateko, bateriekin eta guzti. Eta, egia esan, oraindik ez dugu asko jo horrekin, baina oso formatu polita da, asko gozatzen dugu kalean jotzen nahi dugun lekuan. Eta gero, bestela gehien bat jo izan dugu gaztetxetan, jaietan, txosnetan, eta gero ekintza sozial ezberdinetan deitzen digutenean, horrera goaz. Agian gehiago sobremesa formatuan, edo kontzertu gauean, baina igual hasieran, kontzertu lasaiak, herri txikietan, eta hori da batez ere gure formatua. Eta dakidanez, gehien bat bertsioak jotzen dituzue. Nolakoak izaten dira bertsio horiek sortzeko prozesuak? Niretzat bertsio horiek etortzen dira norberak gustoko dituen kanta horien proposamenetatik. Eta, nik bibolina jotzen dudan aldetik, kanta ezaguna baldin badut, melodia horren inguruan iruditzen zaidan akonpainamendua sortzen dut, edo batzuetan kopiatu, edo asmatu ez dakit. Eta gero ahotsen eta erritmoan aldetik, nik ez dut asko jakiten nola den haien sorkuntza, ikusten ditut ahots ezberdinak txertatzen, eta ni saiatzen naiz ahots horiekin beste ahots bat gehiago izaten. Bai, askotan egiten ditugu ahots ezberdinak abestia ateratzen dugun bitartean edo, gitarrarekin ateratzen goazen bitartean, eta gero pixka bat finkatzen ditugu edo banatzen ditugu estrofak eta gero erritmoa ez dakit osongi zu, Miriam. Asmatzen dut erritmoa eta zuekin batera. Nahiko naturalki ateratzen zaigu dena. Horretik ekartzen da besti berri bat eta gustoko badugu, hori, sortzen gara poliki guztiak, eta gero bai pulitzen dugula eta hola, baina nahiko bakarrik ateratzen zaigu. Eta zergatik Andreina Jolin? Zergatik izen hori? Hori haiek azaldu behar dute. Historia dauka izen horrek, konta iguzue. Hori izan zen, hasi ginenean horrela kontzertuak ematen, Andrea eta biok abestu dugu txikitatik oso maiz, Arangoiti ikastolarekin hasi ginen abesten, eta gure irakasle batzuekin ikasi genuen horrela hotxak egiten, eta gero hasi ginen jotzen lagun batekin, eta zagertatu zen kartelarena, ez?
Bai, jarri zigutela izenak, gure izenak, besterik gabe. Bai, eta esan komekin. genuen, ze kutre den hau ez, bilatu behar dugu izen bat nola bai, taldearen izen bat. Eta, pues, aspaldi, pues, nire anaiak deitzen gintuen tontakeri bat eginez, osea, sin más, txorrada bat egiteko, deitzen gintuen Andrea eta Lorien izenak ditugulako Andreina Jolin. Eta esan genuen, bueno, pues hortik aterako dugu eta hauei esan genienean, pues ongi iruditu zitzaien, ez dute aldatu nahi, proposatu dugu behin baino gehiagotan, eta bueno, ja, pues. Egia esan jarri genuenean ez ginen talde bat, baina deitzen gintuzten jotzeko noizean bin Ilunberriko zonaldeko ekintza sozialetan, eta azkenean hortik atera zen talde bat. Eta askotan esan digute, aldatu beharko zenukete izena, eta gainera askotan karteletan agertzen da Andrelina Joli, osea, eske zaila da ongi idaztea, baina ere ez da oso izen arrunta, ez? Baina, ja, eske kariño hartu diogu, osea, eta grazia egiten digu ere konfusio horrek. Eta zein estilo duzuela esango zenukete, zer definitzen zaitue talde bezala? Bueno, eske zaila da, ez? Bizka bat estiloa definitzea. Egiten ditugu bertso hain ezberdinak edo abesti eta estilo hain ezberdinetan mugitzen gara, ez? Bai, jotzen dugu asko Latinoamerikako musika, baina, bueno, horretaz aparte ere denetarik. Gero agian ere, beste egunean hitz egiten genuen, ez? Agian denak emakumeak izatea, gero da gure marka bat, ez dela musikalki esanguratsua ez, baina, bueno, agian horrek ere definitzen gaitu nolabait. Eta musika ez dakit lasaia dela esaten digute, baina, bueno, ez dakit. Nik uste abestiak direla guri zerbait esan diguten abestien multzo bat. Eta horrek dakarrena. Hori da gure estiloa. Bai, eta gero kuriosoa da, ze hautatzen ditugu askotan abestiak nahiko zaharrak direnak, gure gurasoen gaztarokoak, eta hori ere hurbiltzen gaitu beste publiko batera, ez? Batzutan gu entzutera datuzela, ze ilusioa egiten die ere abestiak jotzea, nasketa bat da. Eta, bueno, esango nuke oso goxoak zaretela kantatzen duzu benean, baina aldi berean, batean, agian, ateratzen duzu klitoris bat estenatokira, klitoris handi bat, eta zentzu horretan, ze transmititzea gustatzen zaizue, goxotasun horretaz gain, ze gai aldarrikatzen dituzue, ze gai jorratzen dituzue? Feminismoa, ez, beti. Hori klitorisarekin lotua baita ere emakumearen plazerra, ez? Nik esango nuke gauza txiki eta ikustezin handi horiek, guretzako handiak diren horiek guztiak. Pilo bat. Pertsonaniztasuna, kulturaniztasuna, txikiak, zapalkuntza, eskubidea, maitasuna. Loturak, pertsonen artean, ez? Sareak. Nik uste dut gure musikaren goxotasunetik nahi dugula, ez dakit, nolabait jendera hurbildu eta gero saiatzen garela pixka bat nolabaiteko mezu bat uzten. Eta hasieratik gaur egun arte, ze bilakaera izan duzu zuek hasi zinetenetik gaur egun Andreina Jolin bezala ezagutzen dugun taldean? Ez dakit, zer uste duzu, izan da bilakaera polita nik uste hasteko gehiago gara orain, ez? Eta musikalki baditugu posibilitate askoz gehiago ere. Eta, gero ere nik uste dut divertigarriagoa dela taldea, hola, ez? Agian sorkuntza asko dagoelako, eta ez dakit. Eta igual hasieran saiatzen ginela oso ziur sentiarazten gintuzten abestiak jotzen, eta azken aldian uste dut zabaldu dugula pixka bat gehiago eta hasi gara
gure letra propio batzuk sartzen, edo inkluso gure abesti baten bat. Nik uste hori izan dela aldaketa esanguratsuena, ez? Zabaldu garela pixkat. Nik ere sartuko nuke hor ahotsa aniztasuna, igual zuek hiruek izan ta ahots mantzekoagoa, ere Miriamen ahotsa sartzera, diola beste kolore bat, bibolina eta kutsak ere ematen diote. Nik pentsatuz, zuek ikusi zintuztegu lehen aldi horretatik, orain garen horretara. Hori aniztasun handiagoa, kolore gehiago. Eta maila pertsonalago batetan, eta taldeari dagokionez ere, zeintzuk izan dira zuen erreferenteak? Zerki inspiratu zaitue? Horrela musikalki edo? Musikalki, txiki-txikitatik, kantatzera, musika jotzera, sortzera. Egitugu talde referenteak ziur aski, ez? Berri txarrak adibidez hainbatetan agertzen da, Silvio Rodríguez ere. Ni txikitan amesten nuen euskaraokean kantatzearekin. Eta orain ikusten ez mikro batekin eta esaten dut, ez dugu guai. Hori zen txikitako ametsa gero ja, nire referenteak beste batzuk dira ere. Eta gaur egun ze fantasia dituzu, Bueno, gure kabuz jotzearena bastante fantasia zen, ja lortu dugu, baina hori autonomoki kalean jotzearena aspalditik datorkigu eta hori lortu dugu. Bai, hori oso gai dago. Eta pentsatzen dut zuen artean ezberdintasun egongo dela, baina musika ikasketa formalak dituzue, zuen kabuz ikasi duzue, konta iguzue pixkatxo bat horren inguruan. Nire kasuan hemengo Iruñako Joaquin Maia musika eskolan edo kontserbatoria zen ikasi nituen urte batzuk, 3 urte, eta gero segitu nuen nire kabuz bibolinan irakasle batekin, 18 urteak arte. Eta gero baio izan dut fanfarre dantza taldeetako hainbat fanfarretan, edo besterik gabe fanfarreren batean, musika talde bertzeren batean ere bai. Eta hori, 3 urte horietaz aparte gero nire kabuz. Nik bai ikasi nuela gitarra egin dut ikasketak kontserbatorioan eta gero ikasi nuen hasieran hemen Iruñan eta bukatu nuen goi maila Donostin. Eta bai hori egin ditut ikasketa klasikoak, baina gero netzako ere taldenetan jotzea da beste aire bat, aire berri bat, pixkat apurtzea ikasketa klasiko guzti horiekin eta niretzako ere izan da ikasketa bat, zeren azkenean ateratzea kantak belarriz eta jotzea beste jendearekin partitura gabe, da beste ikasketa bat, beste giro bat. Orduan zentzu horretan ere nire kabuz ikasi dut hori egiten, ez? Nik uste deneko bezala. Nire kasuan ni autodidakta izan naiz. Egia esan hartu nituen bateria klaseak, baina perkusioa nire kabuz eta hotza berdin, txikitatik abesten, baina hori. Eta zuen kasuan, Andrea eta Lorien? Lorienek esan duen bezala lehen Arangoiti ikastolan, Irunberriko ikastolan hasi ginen abesten, nik oroitzen dudala abesten hasi nintzen lehenengo aldietakoa izango zen bertan. Eta gero nire kabuz. Musika entzuten eta probatzen eta... Bai, egin ditugu musika ikasketa oinarrizkoenak, ez? Eta instrumentoren bat, baina nire kasuan oinarrizkoena. Baina ahotsa... Ahotsa ez, ezer. Igual zurekin ikasi dut ere garatzen edo... Bai, nik uste dut elkarrekin ikasi dugula. Gero nik ere ama daukat abesten duena, orduan etxean beti asko abestu dugu. Eta gero hori gainere ikastolan ere, bai. Eta badago inguruan Nafarroan talderen bat esaten duzuera, gustatuko litzaiguke talde honekin egitea kolaborazio bat, talde edo pertsonaren bat, abeslariren bat,
edo kontzertu bat konpartitzeari begira, badago norbait, badago... Koban. Joe, bai. Kobanekin izango litzateke pasada bat. Eta, aukera izango duzue, etorkizunea, ze uste duzue? Nola ikusten duzue etorkizunea? Etorkizun iluna edo argia ikusten duzue? Banaka uzten dira pixkat, baina talde bezala ez dakit ni... Bai, gainera ja da momentu hau zaila dela kontzertuak egiteko eta Kobanentzat ere formatu handiagoa delako eta Zun taldeari egingo niekenik hemendik deia. Bai. Denbora gurekin. Bai, da. Ona. Eta apur bat atzera begira, badago kontzerturen bat ola bereziki unkigarri gogoratzen duzuena, edo, gogoratzen duzuena bereziki, ez? Ola, memoria eginda. Agian bat baino gehiago pentsatzen dut. Niri gustatu zitzaidan asko kirikoketan, nola zen? Arizkunen, Bai, oso polita zen, eta jendea disfrutatu zen asko. Bai. Nik gogoratzen dut ere Sanferminetakoa. Iruñakoak izan da, ez? No, jotzen duten Sanferminetan, zein lekutan? Jo genuen plazan hori da. Txosnan ondoan. Bai, gora Iruñarekin. Eta bai, hor jotzea Sanferminetan, nik pentsatzen, ze guai, hemen egotea. Bai. Nik horretzen dut zazpen jo genuenean, entzutela dantza, siniz baino gehiago nik uste. Oso polita izan zen. Jende gutxi baino dantza asko. Nik aipatuko nuke ulikoa. Ez zen oso kontzertu hona izan, baina niretzat da nolabait simbolo bat, nola noizbait batzutan baitugu horrela abenturak gure kontzertuetan, ezagit bukatzen dugu leku kuriosoetan eta jende bitxia ezagutzen, orduan ulikoa. Eta horri lotuta baduzu anekdota bereziken bat edo bizipen bat gurekin konpartitu nahi duzuena? Galesen egon ginen, taldearekin. Eta abentura izan zen hori ere. Jo genuen egunero leku batean, leku ezberdin batean, taberna txikitxoetan, derrepente eszenatoki handi batean, derrepente, handi ere ez, baina bai, eta konpartitu genuen asko hango jendearekin, kantatu genuen hango jendearekin, han galeseko, haiek galestarrez, euskeraz, gero ere bazegoen emakume kolonbiar bat, gurekin kantatu zuena gazteleraz, bai, hori polita izan zen. Eta nolatan sortu zen duten bidai hori? Egon ginen Katrin eta biok aurreko urtean, baino aurreko udan, Hortzadar dantza taldearekin, beste kontu batean, eta hor ezagutu genuen jendea, eta daukagu talde bat, eta nahi baduzu etorri Gabonetan, eta Londresen ere jo dugu. Mira mundial. Nik igual aipatuko nuke ere Londresen bakarrik Idoiatan geratu nintzen, hauek egin zuten abantzadilla galesera, baina Idoiatan egonak ginen ez aurreko udaran, erabaki ginen urte berria Londresen ospatzea. Eta abentura handia izan zen, gainera urtarrilaren bian edo muitu ginenean galesera, trenez konfunditu ginen. Iritsi ginen. Bidaiko abenturak. Eta, gaur egungo egoera honetan, nola sentitzen zarete, nola egin diozue aurre konfinamenduari, zein modutan honek ere eragin izan dio taldeari, konta iguzue pixkatxo bat, nola bizitzen ari zareten azkeneko hilabete hauetan gertatzen ari dena? Ez dakit, zerbait eragiten digula argi dago, denon bizitza modu batean edo bestean presente dagoelako, baina nik sentitzen dut nire konfort espazio bat bezala, izan ditugu une batzuk beldurra handiagoarekin edo incertidumbre handiagoarekin. Nik gaur egun bizi dut familian egotea bezala, arnasgune bat, eta eskertua. Eta kalean jotzeko gogoz,
eta... Bai, zen abaritzen da kontzertu gutxiago daudela, hori bai. Gutxiago mugitzen ari dela guzti hori, zailtasunak daudela. Beste bide batzuk bilatu behar dira momentuz agian. Bai, baina gogo handiz kalean jotzeko, hori estreinatu berri dugun ekipoa erabiltzeko, eta uste dut oso egoera ona dela horretarako, ez? Kalera atera garenetan, jendea oso eskertua dago, geratzen da, hori, ateratzen gara kalera eta jendea geratzen da agian ordu bat entzuten. Hortik pasatzen den jendea, niretzako hori pasada bat da. Eta, bai, nik uste beste modu batez egin daitezkela gauzak eta horretaz ere gozatzen ari garela. Bai, eske gainera nabaritzen da jendeak ere hartzen duela gogoz. Ze adibidez udan egon gara bira txikitxo bat egiten Hueskatik, eta hola, batez ere herri txikitatik eta menditik, eta jendea zegoen super eskertua, oso gustora, ez dakit gu ere, ni unkituta geltu nintzen horrekin, nola hartzen zuen jendeak musika, ez? Bai. Eta etorkizunari begira, ze plan dituzue, ze proiekturen bat duzue, konta iguzu pixkatxo bat horren inguruan. Dakoagu pendiente, bideoklipa, igual, ez? Bideoren bat. Bideoren bat. Bai, bideoren bat gehiago grabatzea, ez da? Gabestiren bat gehiago. Bai, hori kolaborazioaren bat ere Gutxunekoekin edo norbaitekin daukagu kanta bat txalapartarekin egitea gustatuko litzaigukena. Eta orduan hori lortzea. Eta gero ikusiko da. Nahiko polikigoaz, nahiko sortzen denari lotzen gara edo irekitzen gara, eta... Nik uste naiz eta zerbait buruan sartu, evoluzionatuko dugula, ez dakit. Alden moduan edo... Erritmo lasaian, ez? Bueno, etortzen delarik zuek gogoz helduko diozue, eta eskertzen dira ere ideia positibo edo jarrera positibo horiek egia esan garai hauetan. Eta, guregatik honeaino, eskerrak ematea, zuei guztiei gurekin hemen elkartzeagatik. Zuei, eta hoberena opa dizuegu. Eta hutsa bihotzean gorde duenak entzuna, gau ilunetako haizeak bere gandakarrena. Gizonak somatzen duena, Andreak badakiena, izenik ta hitzik gabeko pena, ondorengo izan da, gizonak bezbait somatzen duena, eta dakiena, zirira koloreta, artillean antzen ikasi eta sagar patxaietzean. Minak hartzean txorian antza, aterako da kanpora, suaren inguruan egin dantza jaso bihotza gora. Gure ibaiaren etzean, lana egitean datza, jana eta behar dena edan dena lortzen da baratzan, gure ibaiaren ertzean eta lan egitean datza.